Gaueko 12:29 Unai Amiano gaur 8 jokatuko den final handian egongo da. B serieko lauterdiko txapelketako lehen finalerdia jokatu dute Amianok eta Rekaldek Diman, Rekalderen herrian, eta Irungo semea nagusitu da 22 eta 18. Gogoratuko dugu, biek ala biek garaipena eskuratu zutela Ligaskako 3. jardunaldian, batetik Unai Amianok Julen Egiguren irabazizion Tolosan partida erabakigarria, eta Xabi Rekaldek berriz, askoz ere hobeto eta egokiago zeukan sailkatzeko, baina hala ere Iker Salaberria menderatu zuen Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Honen bestez, biak ala biak, bi debutariak eta lehen txapelketa zuten biak elkarren aurka gurutzatu dira finalerdietan, eta Xabi Rekalde favorito bazen ere, Unai Amianok irabazi du. Hasiera oso kaskarra izan da Unai Amianorentzat, 4-0 aurreratu da Rekalde, lehenengo sakea falta egin du, gero 3 sake eraman gabe utzi ditu, eta bazirudien aldapa gora nabarmen jarriko zitzaiola norgehiagoka. Gero baina 6 eta 4 aurreratu da, eta zazpinakoa izan da lehen berdinketa. Hortikan aurrera oso bestelakoa izan da norgehiagoka. Xabi Rekalde lotuta ikusi dugun normala da. Azkenean debutatu berria da, orain artean gauzak oso ongi joan zaizkio partidak guztietan zehar, lehen partidan Aldaberen aurka oso ongi joan zitzaizkion gauzak hasieratik, baita Agirre zein Muruaren aurka jokatutako norgehiagoketan, Salaberriaren aurka hori izan zituen une batzuk purbal larrixeago ibilizenak, baina gaurkoan Unai Amianoren aurka asko zaildu zaizkio gauzak, zazpinakotik aurrera oso lotuta ikusi dugu urduri presaka kolpea tiratzen, eta Unai Amiano berriz hasierak erasan gabe, eta Unai Amianorentzat hori oso garrantzitsua da, bai aurreko partidan Egigurenen aurka eta bai gaur Rekalderen aurka, bietan erakutsi du azkenera arte borrokatzen duen pilotaria dela. Hasiera kaskarra baldin badu ere horrek ez diola erasaten, naiz eta Beñat Senarren aurka ataungoa askoz ere gehiago izan zen Tolosan jokatutako partida harta, baina orokorrean esango nuke Unai Amianok azkenera arte bere burua oso ongi kudeatzen duela, naiz eta hasiera kaskarra izan badakiela horri buelta ematen, eta gaurkoan beste demostrazio bat egin du. Hasiera oso txarraren ostean, bigarren zatian Rekalde baino gehiago izan da orokorrean, hobeto mugitu du pilota, egia da ez, eta hori izan daiteke behar bada finaleko hankazulo nagusia Amianorentzat, sakez falta gehiegi egiten ari dela, eta horrek bai Egigurenen aurka eta bai Rekalderen aurka hori ongi irten zaio, baina egia da final batean gauza horiek askoz ere gehiago zaindu beharko direla, eta orain astebete izango du hori prestatzeko, eta nik uste piloteoan bai fisikoan ere bai, baina sakeak entrenatu hariko dela Amiano, eta behar bada bere herriko Irungo frontoian bertan izango baita datorren astean B serieko lauterdiko final hori. Kontua 12 eta 8 aurreratu da lehen etenaldi horretara Amiano, hala ere oraindik Rekaldek bizirik zirauen, baina bigarren zatian berriro ere aurretik ipini da Amiano, eta Rekalde apur bat hurbildu bada ere, tanto eder batzuk egin ditu, Amianok ere opari dezente, egia esan ez da bat ere partida ona izan, eta normala, niri behintzat normala iruditzen zait, ez genuen partida ona ikusterik espero inondik inora ere, ez ona baizik eta ikusgarria ikustea oso zaila zen. Azkenean biek asko jokatzen zuten, euren lehen txapelketan finalean sartzea zer den, eta batentzako zen saria, bestea saririk gabe eta etxera joan beharko zen zuzenean, eta bientzat tentsio handiko partida izan da. Hasieratik ikusi da Rekalde gainera etxean jokatzearen presio gehigarri hori zeukan, ez? Hori bakoitzak bere ondorioak aterako ditu, eta eztabaidatzeko kontua da noskia norbaiten etxean jokatu edo ez mesedegarria ote den, baina gaurkoan Rekalderi egokitu zaio, datorren astean Amian hori egokituko zaio finalean etxean jokatzea, azkenean profesionalak dira, partida guztietan irabaztera eta dena ematera ateratzen dira, eta bai da urduritasunak herrian jokatzean gehiago erasan dezakela, baina ez da noski aitzakia bat inondik inora ere.
Eta, 18 eta 13 jada Rekalde partidatik oso irten da, ikusi dugu, pilota garbia galtzen, jada defentsan ere asko sufritzen, eta Amiano berriz eroso kantxan. Eta azkenerako 22 eta 18 amaitu da partida, egia da gero tanto batzuk egin dituela, baina ordurako berandu zen Rekalderentzat, eta azkenerako txoko bandeja da ikusgarri bat egin ostean Amianok eraman du edo lortu du finalerako txartela astelenean, jakingo dute aurkaria zein izango den, nik egia esan ez diot logika handik ikusi aldaketa honi, hasieran bi partidak gaur diman jokatzekoak ziren, baina azkenerako Tolosako Beotibarren astelenean jokatuko dute Senarrek eta Muruak elkarren aurka, berriro diot ez diot inongo zentzurik ikusten, ez dakit Tolosako Beotibarrekin konpromisoren bat edo ote zeukaten enpresek, hori inondik inora ez dakit, eta beraz, bada ezpada ere ez du iritzirik emango, baina egia da, espaldi mazuten behintzat, teorian zentzu handirik ez duela. Orain, Amianok, Senar eta Muruaren irabazleak baino, 3 egun, pentsa, larun bat, igande, astelen, 3 egun gehiago izango baititu atseden hartzeko. Beraz, tarteka erabaki hauek izaten dira, eta ala onartu beharko dira. Eta bestetik, naiz eta galdu Xabi Rekaldek sekulako aurkezpena egin du profesionaletan, gaur, pentsa, bere 5. partidan galdu du finalerdi batean lehen norgehiagoka profesionaletan, baina hala ere erakutsi du gerrina, gogoa, zertara datorren eta zertara iritsi daiteken, eta orain zalantzari gabe jomuan izango du, begitartean izango du noski binakako txapelketa hori, nik uste titular behintzat sartuko dutela, zalantzari gabe, ea zer gertatzen den hor, eta Amianorentzat berriz, sari ederra gaurkoan, zalantzari gabe, datorren astean etxean jokatu beharko du finala, gaurkoan Rekalderi egokitu zaion presioa, datorren astean Amianori egokituko zaio, eta ea zer moduz moldatzen den, eta ea nor duen aurkari gogoratu. Amianoko 22, Rekaldek 18, Unai Amiano, datorren astean Irunen jokatuko den 4. B serieko finalean izango.